Kaixo eta arratsalde on guztioi. Gaurkoan, meme eta emoien inguruko hitzaldi bat izango da, bale? Azkenean komunikazioa urte urteak pasala, komunikatzeko moduak eta aldatzen joaten dira eta gaur egun idazkera erabili ordez, kasu askotan irudiak erabiltzen dira zer mezu bat komunikatzeko, bale? Eta irudi horiek memeak edo emojiak edo emotikonoak izan daitezke, bale? Edo horrelako gauzak. Azkenean, kasu askotan hitz ezberdinak erabiltzen ditugu elementu berdina nolabait aipatzeko, nahiz eta elementu ezberdinak izan, bale? Kasu honetan, bai emotikonoak, bai emojiak, memeak aipatuko ditugu, bale? Danak nolabait toki berdinetik datoz, bale? Baina, urteak pasala, teknologiak hobetzen joaten dira eta sistema berriak nolabait asmatzen dira, bale? Azkenean, lehen esan duan bezala, komunikatzeko nolabait sistema pixkat aldatu egiten da, bale? Eta gaur egun nolabait jendarekin komunitzako erabiltzen den sistema erabilina azkenean zein da? WhatsAppa edo Telegram edo horrelako mezu aplikazio bat erabiltzen dugu komunikatzeko, bale? Telefonoz geroz eta gutxigo deitzen ditugu pertsonak eta idazkera ere, kasu askotan WhatsApp erabiltzen dugunean ez ditugu hitzak erabiltzen, baizik eta emojiak edo gifak edo horrelako irudiak erabiltzen dira nolabait komunikatzeko, bale? Aurrera ukitzen du pixkat horren inguruan. Eta irudi hauekin azkenean zer lortzen dugu, nolabait esaldiak edo hitzak irudiengatik ordezkatzea da egiten duguna, bale? Mezuak laburtu egiten dugu, baina kasu askotan mezu hori ondo ulertzea zaildu egiten da, jende asko nolabait komunikazio grafiko hori ulertzen ez duelako, bale? Emotikonoekin hasiko gara. Emotikono azkenean bi hitzez osatutako hitz bat da, bale? Emotikonoa azkenean emoti edo emotion hitzatik datorren emozioa esaten duen hitz hori erabiltzen da alde batetik, eta icon edo ikonoa, bale? Hitza bestetik. Bi hitz horiek erabilita, emotikono hitz hori nolabait sortzen dugu, bale? Duela urte asko sortutako sistema da, eta eskubiko irudian ikusten duzun bezala, nolabait idazteko karaktere normalekin, bi puntuak, gidoia, parentesia, koma, almohadilla, barra, zenbakiak, karaktere normalak erabilita, nolabait, kasu honetan irudia, nolabait simboloak ez dira ondo antzematen, baina irudi hori vertikalki jarri ezkero, ikusiko aurpegi baten itxura hartzen diogu irudi bakoitzari, bale? Bi puntuak begiak dira, gidoia sudurra eta parentesia ahoa izan daiteke, bale? Gauza da, ahoa irudikatzeko aukera ezberdinak dauzkagula. Vale, zenbakiak, parentesia gora edo bera, oso alde batera edo bestera, nolabait, hauetako nolabait simbolo bi edo hiru karakterekin osatutako irudi hori, nolabait, bakoitzak nolabait emotikono bat dela esan dezakegu, eta bakoitzarekin emozio bat, emozio ezberdin bat nolabait transmititzea dauka helburu bezala, bale? Hau da, aurpegiaren emozioa. Hemen ikus dezakezue eskubiko irudian, emotikonoko irudi bat, eta bakoitzaren azpian, lehen ikusi dugun nolabait irudikapen idatzizko irudikapena, bale? Bi puntuak, parentesiak, gidoia, zenbakiak, gauz horiek. Orduan, sistema hau
lehen esan dizuet duela urte asko sortutako sistema bat dela, bale? Eta, bueno, hemen ikusten duzun bezala, Scott Fahlman zientzialari informatiko bat nolabait sortu zuen sistema da, 1982. Urtean sortutakoa, bale? Eta, helburua online nolabait emozioak komunikatzeko sistema bat sortzea izan zen, bale? Hitz asko erabili ordez, simbolo gutxi erabiltzea edo karakter gutxi erabiltzea zen helburua nolabait mezu bat transmititzeko, bale? Eta, segituan nolabait zabaldu zela esan dezakegu, bale? Baina, bueno, denak ez ziren abantaiak, garai baten, hori, 1982. Urtean ere, genukan teknologia, ez da gaur egungo teknologia, bale? Eta hori ere kontuan izan behar da. Emotikono hitza esan dugu, bi hitzez osatuta dagoela, bale? Motion eta icon, bale? Icon, ikonoa. Ikonoak normalean oso irudi txikiak izaten dira, tamaina oso txikikoak, bale? Eta horrek zer esan nahi du? Normalean ikusteko ez direla oso egokiak, bale? Bere tamainaren gatik. Beraz, hemen ikusten zuen bezala ikusmen gutxikoak dira, bale? Emotikonoak, bale? Tamaina txikikoak izaten dira. Irudimena behartzen haiek interpretatzeko, bale? Bueno, kasu askotan, gaur egun emotikonoetan edo emojietan aukera asko daude eta kasu askotan oso garbiak dira, baina garai batean batzuk nahiko argiak ziren, beste kasu batzutan ez zirenen argiak, bale? Eta, bueno, horiek interpretatzea kasu askotan ez zen erresa, bale? Eta, kasu honetan ere, emotikonoekin, bakarrik aurpegiak nolabait izaten ziren, bale? Edo emozioak. Emozioak ez ziren ikonoak ez zeuden, bale? Ez zeuden banderak, ez zeuden eguzkiak, lainoak, euria, gauza horrelako beste zer irudikatzen zuten ikonoak ez zeuden, bakarrik emozioak izaten ziren ikonoak nolabait sortzen zuten emotikono hauek, bale? Edo lehenengo sistema hau esan dezakegu. Urte batzuk beranduago, emojiak nolabait sortu ziren, bale? Hasiera bateko emotikono horietan oinarrituta, beste pertsona batek sistema hau sortu zuen, bale? Emoji hitza, hau ere, bi hitzez osatutako hitz berri bat da, bale? Japoniarretik dator, bale? Marrazkia esan nahi duena, eta moji kanjia, bale? Edo izaera idatzi da esan nahi duena, bale? Bueno, azkenean aurrekoaren oso antzekoa da, bale? Eta hemen ere, emozioak transmititzeko irudi bat, bale? Baina ez bakarrik emozio, baizik hemen ere elementuak sartzen dira, bale? Objektuak edo ideiak, bale? Eta ez dira bakarrik irudian ikusten diren irudi edo aurpegi horiek, baizik eta hemen elementu gehiago sartzen dira, ez bakarrik aurpegiko emozioak, baizik eta beste elementu batzuk sartzen dira jokoan, bale? Beste zer mezu nolabait transmititzeko, ez bakarrik emozioak, bale? Hemen ere, moiekin ere, irudiak txikiak izaten jarretzen dute, bale? Zentzu hortan ez da aldatzen, baina nolabait mundu hori pixkat zabaldu egiten da. Ez da bakarrik geratzen aurpegiko ikono horietan, baizik eta ikono kopurua zabaldu egiten da, bale? Emojiko kontzeptu hauek, 1989. Urtean nolabait sortzen dira, Shigetaka Kurita japoniar honekin, bale? Pertsona honek Docomo enpresarekin nolabait kolaborazio bat eginda, bale? Ikono hauek garatzen ditu, bale? Ikono hauek 12x12 pixeleko irudi multzo bat izango dira, bale? Ikono bakoitzak 12x12 pixel izango dira, pixel bakoitza bakizuela puntu edo karratutxo bat izaten dela, eta kopuru horrekin irudi ezberdinak osatzen ziren, bale? Eta lehen aurpegia bakarrik baziren, hori ikus dezakezue Shigetaka Kuritako irudi horretan, nola ikono ezberdinak daude, kontrasterako, telefonoko ikonoa, guraitze batzuk, zapata batzuk, bihotz bat, bale? Pixkat edo zer gauza ikono bihurtzeko nolabait sistema sortu zuen, bale?
2007an emoji hauen evoluzio bat esan dezakegu gertatu zela, baina kasu honetan Googleen partetik, vale? Googleen partez, Google Gmail emoji sistema hori kaleratu zuen. Azkenean, telefonoetan ze gertatzen da, teklatu ezberdinak instalatu ditzazkegula, Googleek bere teklatu eta bere teklatu erabiltzeko garaian, emoji hau bere emoji horiek eskaintzen ditu, bale? Baina, Google eta beste enpresatzuk egiten dutena da, aurreko momentu horretan dagoen teknologia hori aprobetxatuz, bale? Horretan oinarrituta, bere bertsioa ateratzen dute, bale? Kasu honetan, Googleek momentu horretan zeuden emoji horietan oinarrituta, bere sistema atera zuen, bale? Bere, edo posta elektronikoan edo telefonotan sartzeko, bale? 2008an Applek bere emoji teklatu ezkutu bat gehitu zion iPhone telefonari, bale? Japoniako merkatua erakartzeko, bale? Azkenean, hau merkatuko gauza da, bale? Herrialde bakoitzak bere kultura, bere estruktura dauka, bale? Bere kontsumo estruktura dauka, eta Japonian, Europa eta Estatu Batuarekin konparatuta, normalean ez daukate zerikusi handirik, zentzu askotan, ze, pertsonan kultura eta mentalidad oso desberdina da, eta kasu askotan merkatu ezberdinetarako nolabait gauza ezberdinak ateratzen dira. Bideo jokuetan adibidez, kasu askotan Japonian joku asko ateratzen dira, bakarrik Japoniako merkatura zuzenduta. Zergatik, Japoniatik kanpo mota horietako jokuak adibidez, salmentak gutxi izaten dituztelako. Vale? Eta gauza horiekin gertatzen den moduan, beste produktu askorekin ere gertatzen dira, eta bertan produktu asko saltzen dira, bakarrik Japoniako merkatura zuzenduta. Vale? Eta hau zan garaioetako adibide bat. Vale? 2010an Unicodek kode barra esleitu zion karaktere bakoitzari, eta horrek gailu eta plataformen arteko bateragarritasuna erraztu zuen. Pixkat estandar bat sortzen saiatu ziren, danak nolabait sistema berdina erabiltzen hasteko, esan dezagun. Orain arte, emojiak eta emotikonak ikusi baldin ditugu, niretzako gauza berdinak da, eta kasu askotan gaur egun normalean hitz edozein bideoetako hitz bat aukeratzen dugu edozein kasu aipatzeko, bale? Azkenean emotikonak eta emojien arteko desberdintasuna ikonoen kopurua dela esan dezakegu, bale? Grafikoki ere badago alde txikitxo bat, baina azkenean kontzeptua eta oso berdina da eta grafikoki ez dagoen besteko aldea. Vale? Gaur egun, normalean esaten dizuet, bai emotikono edo emoji hitz erabiltzen dugu, horietako edozein sistema aipatzeko. Vale? Beraz, berdin dio. Baina, kasu honetan aipatuko duguna, meme hitza ja beste kontzeptu bat dela esan dezakegu. Vale? Meme hitz hori, Greziako hizkuntzatik datorren, mimena hitzetik dator, bale? Eta imitatzea edo dela esan dezakegu, bale? Eta azkenean hemen nolabait lortzen dena da irudien bitartez, normalean irudien bitartez egiten dugu, bale? Baina, bideoak, irudi finko bat edo argazki bat izaten dira kasu gehienak, baina audioekin ere meme bat dela ere nolabait esan daiteke, bale? Edo testu bat. Baina normalean irudiak edo bideoak erabiliko ditugun meme bihurtzeko, bale? Eta azkenean kasu hauek gero, biralak bihurtzenean orduan erabiltzen dugun meme hitz hori nolabait irudi edo bideo hori nolabait horren inguruan hitz egiteko, bale? Eta kasu askotan egiten dena izaten da irudi edo bideo hori referentziaz hartuz, bale? Nolabait
ematen duen mezu hori nolabait pixkat aldatu egiten dugu, bale? Testu txiki bat gehitu, edo horrelako, zer. Adibidez, bueno, hemen eskubian dauzkazen horrekin, ez da hain ezaguna, baina segurutanok ezagutzen dugula, noizbait ikusi izan dugula, Julio Iglesias abeslariaren irudi bat, eskuarekin nolabait, guri nolabait seinalatzen, bale? Eta hilo sabes, testuari, bale? Eta badakizu, bueno, azken hori meme bat da, bale? Irudia azkenean zer da, pertsona bat nonbaitera bere behatzerekin seinalatzen, eta azkenean, gero irudi horri jendeak ematen dion mezua, hori gero, mezu hori jende askori zabaltzen denean, birala bihurtzen denean, orduan meme bat dela esan dezakegu. Vale? Zakit, esplikatzeko pixkat zaila da zer da meme bat. Baina, bueno, kasu honetan meme hitza nondik dator? Bueno, 1996 urtean, Richard Dawkins biologoak hitz bat behartzuen, bale? Termino bat behartzuen kasu konkretu baterako, eta hitz hau topatu zuen, edo hitz hau sortu zuen, bale? Labur bilduz. Eta gaur egun hitz hori erabiltzen dugu horretarako, bale? Bueno, hemen dagoena irakurriko dizuet. El gen biologo Britaniarraren eskutik, el gen egoista lanaren bidez, kultura, informazioa eta gizarte oroitzapenak pertsonatik pertsonara nola aldatzen diren azaltzeko termino bat aurkitu behar zelako, bale? Bueno, pertsona biologo ikerketa bat egiten ari zen, mezuak pertsonatatik bestera, garai batetik bestatera nola pasatzen zen adierazteko hitz bat bilatzen ari zen, bale? Termino bat, eta hau izan zen sortu zuen hitza edo topatu zuen hitz hori, bale? Eta azkenean horrekin, hemen agertzen bezala, magikoa da munduan zehar zabaltzeko prozesuan, jendeak bere ideiak eman eta memeak aldatzen ditu, bale? Kasu askotan, argazki edo bideo batekin guk nahi izan gabe, jendeak irudi edo bideo horri beste mezu bat ematen dio, eta mezu hori gero izaten da nolabait mundu guztian edo oso zabala egiten den irudi edo bideoa, bale? Hori da meme bat. Bueno, emotikonoekin komunikatzea edo memeekin, bale? Gaur egun, interakzio virtuala informazioa trukatzeko modu garrantzitsua bihurtu da. Hala nola, emojiak eta emotikonoak erabiltzea, mezuari nabardura emozionalak emateko asmo komunikatiboa argiarekin eta hitzik gabeko hizkuntzari garrantzi handia emanez. Bueno, hasieran aipatu den bezala gaur egun komunikatzeko bide hori nolabait pixka aldatzen ari da. Garai batean teknologiak hauek ez zeuden eta komunikatzeko sistema bakarra telefonoa zen, ahots bidez edo idatziz karta batean papelean idatzita, bale? Eskuz idatzita edo ordenagailu idatzita impresoran inprimetuta liburu bat izango aliz bezala, bale? Eta hori zen komunikatzeko geneukan modu bakarra, modu garai batean, bale? Baina gaur egun komunikatzeko sistema berriak dauzkagu, internet dauzkagu, eta internet bidez komunikatzeko sistema hori asko aldatu du. Eta emotikonoak, emojiak, memeen bitartez lortzen duguna da, transmititu nahi den mezu hori asko laburtzea, eta mezu hori irudi grafiko batean nolabait irudikatu alizatea, bale? Eta horrek bere abantaiak eta desabantaiak dauzka, dana bezala. Gure bizitzan dena dauka alde positibo bat eta alde negatibo bat, bale? Eta hau ez da excepzioa zentzu horretan. Beraz, ze abantaia dauzka adibidez, mezu bat positiboki indartzen dute, bale? Testu zati bat jarri zakezu eta emojiei bat ondoan jarriz, mezu hori nolabait indartu egin dezakegu, bale? Edo argiago adieraziz. Mezuko zati bati nolabait indar gehiago emanez, bale? Azken komunikazioko gauzak dira, ez dut horretan asko sartu nahi. Erreakzio agresiboak saiestu egin daitezke, kasu askotan ere
mezu bat idatziz baldin badago, kasu askotan zaila da interpretatzea zein den pertsonak transmititu nahi duen tonua edo transmititu nahi duen mezua kasu askotan ez da hain argia. Eta kasu batzuetan grafikoki mezu hori adieraztea erretxegoa izaten da, bale? Baina, kasuaren arabera. Hizkuntzaren bilakera emozioak transmitituz, bale? Guk pertsonak ditugun emozioiek, nolabait transmititzeko beste modu bat topatu dugu, bale? Gero, garunaren bilakera, emozioak itzultzea exigituz. Garai baten hori idatzita zegoena ulertu bartzen eta punto, baina gaur egun hortaz aparte, irudi grafiko bat ikusten dugunean, irudi grafiko horrek zer esan nahi duen nolabait hitzetara itzuli behar dugun, kasu askotan mezua ulertu alizateko, bale? Eta nolabait gure burmuinak funtzionatzen duten modu hori ere poliki-poliki aldatzen joaten da, bale? Gure edo inguratzen gaituzten gauza berriak ulertu alizateko. Eta beste alde positibo bat, denbora aurrezten dute hitz asko emotikono batean laburbilduz, bale? Lehen aipatu izuena, mezu bat edo hitz kopuru batzuk nolabait emotikono bat edo birekin transmititzeko aukera hori, kasu askotan oso erosoa da, bale? 2 minutu mezu bat idazten egon ordez, 5 segundutan mezua bidalezu birudiekin eta transmititu nahi dugun mezu hori berdina da, baina idatziz egin ordez, grafikoki egin dugu, irudi bat bidaliz, bale? Hori abantai esan daik edo esabantaia, segun zeinentzako, bale? Zer desabantaiak izan dezke? Pertsonen arteko harremanak ondatu egiten dira. Azkenean, pertsonekin komunikatzeko sistema edo orain arte geneukan sistema hori ez dugu erabiltzen eta komunikatzeko gaitasun hori ere galtzen ari da modu batean, bale? Logikoa da. Hitzezko eta idatzizko hizkuntza kaltetu egiten da, logikoki ere, idatziko hizkuntzak ez ditugu erabiltzen, baizik eta hizkuntz grafiko bat erabiltzen dugu komunikatzeko, beraz, hau ere, logikoa da. Momentu bakoitzean hizkuntz bakar bat erabili dezakegu, beraz, idatzizko hizkuntza uzten baldin modu alde batera, beste hizkuntz grafiko bat erabiltzeko kasu honetan, erabiltzen ez ditugun hizkuntz horiek, nolabait, pixkat kaltetu egingo ditugu, bale? Bera erabiltzen ez ditugulako, logikoa da, kasu hau ere. Sentimenduak estandarizatzen dituzte. Azkenean, guruk ditugun emozioiek edo sentimenduiek grafikoki adieraztea kasu askotan oso errez ikusten dugu eta ez daukagu bildurrik nolabait grafikoki gure sentimenduak edo emozioiek nolabait transmititzeko eta garai batean hitzez beste pertsonatekin komunikatzeko edo idatziz gure sentimenduiek nolabait adierazteko, jende asko kostatzen zitzaion nolabait bere sentimendu edo emozioiek testu batean jartzea edo ahoz jartzea beste pertsonatan aurrean, bale? Eta azkenean irudietan jartzea jende askoretzai gutxiago kostatzen zaio, bale? Eta hori ere alde positibo bat izan daiteke edo alde negatiboa segun eta nori galdetzen diozun, bale? Baina Eta nahasteak sor daitezke, kasu honetan nahasteak edozein hizkuntza erabilita sortu daitezke, bale? Bai hizkuntz grafiko bat erabilita emotikonak bezala, edo bai hizkuntz normal bat testuan idatzita, bale? Transmititu nahi dugun mezu hori argita garbi ez badago bertan nolabait idatzi da edo irudiekin plasmatuta, bale? Behar den irudi grafikoa erabili ordez beste irudi bat erabiltzen baldin badugu, edo transmititu nahi dugun mezu hori transmititzeko ez badukago irudi aproposik, kasu askotan mezua edo guk transmititu nahi dugun mezu hori ez da behar bezala iristen eta jendeak gauz bat ulertu behar ordez beste gauz bat ulertzen du, bale? Kasu hortan mezua pixkat jasotzen duen mezu hori jasotzen duen pertsona mezuarekin pixkat nahastu egin daiteke, bale?
Baina, bueno, hau ere, pixkat zentzuzko gozat da. Laburbilduz, emotikonoak, aldartea simbolizatzen duten teklatuko zeinuen edo letren kombinazioak direla esan dezakegu. Emojiak, irudi edo ikono digital txikiak, emozio bat, objektu bat, ideiak, gauz ezberdinak irudikatzen dituzten irudiak edo ikonak dira. Memeak, burla egiteko edo humora gehitzeko, erabiltzen diren irudi bideoak edo testuak izan daitezke, internet bidez nolabait zabaltzen direnak, webgune bat edo sare sozial bat erabilita edo WhatsAppa edo horrelako zer, azkenean internet bidez zabaltzen dugun mezu bat da, Eta bukatzeko aurpegiko eta keinuzko adierazpenei esker, irakurketa partikularra egin daiteke, mezu bat gaizki interpretatu gabe, hori, kaso askotan irudi grafiko bat mezua argiago ulertzen lagunduko digu, beste kasu batzutan, lehen aipatu da bezala, agian nahastu egiten gaituzte irudia ez bada oso aproposa guk adierazi nahi dugun mezuarentzako, bale? Bueno, mila esker gurekin hemen egotagatik, zalantzarik badaukazue komentarialen atalean idatzi mesedez, eta zuen zalantza horiek pixkat argitzen saiatuko naiz. Badakizue, astero gai berri bat jorratzen dugula hitzaldi hauetan, aste honetan emoien inguruko hitzaldi bat izan da, hurrengo astean hitzaldi berri bat izango da, kasu honetan, garuna lantzeko ariketa ezberdinak proposatzen dizkigun aplikazioak, jokuen bitartez edo aplikazio asko daude gaur egun nolabait burua lantzeko gaur egun, normalean ze jende erabiltzen ditu aplikazio, normalean jubilatuei gomendatzen zaie gauzabek, Alzheimer edo horrelako gaixotasunak nolabait pixkat hauek dauzkaten efektu horiek ekiditeko, horrelako aplikazioak erabiltzea gomendatzen zaie jende jubilatuei, nolabait bere burmuina pixkat lantzeko. Baina, edozein adinekin erabiltzeko aplikazioak izaten dira normalean. Baina, hori hurrengo hitzaldian ikusiko duzue. Besterik ez badukazute, eta ikusten dudanez ez daukazute zalantzarik, beraz hemen utziko dugu gaurkoz, eta hurrengo hitzaldi batean ikusiko gara. Mila esker eta hurrengora arte. Agur!